Nor, non, noiz, bazenekien gure herri eta hirietan emakume izena duten kaleak 10% baino gutxiago direla? Emakumeen aztarna berreskuratzen eta haien mapak egiten aditua den Zaida Fernandez Perezen aburuz, aipatzen ez dena ez da existitzen, ez da rekonozitzen. Leku bat izendatzea, monumentu bat diseinatzea edo oroitzapenezko plaka batekin seinaleztatzea oroimen sozialaren parte da, jendartean garrantzitsutzat jotzen duguna hanzturatik berreskuratzea baita. Koldo Telleria eta Oiana Ruiz arkitektoen ustez, gure hiria diskriminatzaileak dira sexu genero rolen banaketa bultzatu eta babesten dutelako. Azken urte hauetan, han hemenka emakumeek hiri debekatuen mapak sortu dituzte. Hau da, irisgarritasun eta segurtasun eskasa duten gune ilunak identifikatu, aztertu, hobekuntza proposamenak egin eta martxan jarri dituzte. Goazen ikastetxetara. Zer gertatzen da patioetan? Kolektibo.6 taldeak dio patioa jendarteratzeko espazio publiko bat dela, gizarte patriarkalaren desberdinkeria biztaratu eta erreproduzitu egiten dituena. Egoera honi erantzun emateko ikastetxe asko erabakiak hartzen ari dira. Baloi eta pilotei erdiguneko erabilera kendu, egunak eta jarduera finkatu, bestelako jolasa sustatu, patioa birdizinatu eta Amelia Barkin irakasleak komunen erabilerari buruzko hausnarketa berritzaileak egiten ditu. Mutilik pixazutik egiten ikastea berrezkoa ote da? Maskulinitatearekin duen harremanaz kontziente gara? Zergatik eta zertarako irakasten diete maisu maestragoarik neskei iserita eta mutile izutik pixa egiten? Bizitza hiperkonektatu honetan oso garrantzitsua da internetek eskaintzen dituen aukerak aprobetxatzea eta sexismoa salatu eta reproduzitzen ez dutenekin konektatzea, baita eredu berriak eta ez estereotipatuak biztaratzen dituztenekin ere. Denboraren erabileran ere nabaria da jendarteratze sexistaren eragina. Denbora bera pasatzen duten eskezi mutilek hitz egiten taldeetan, lanen aurkezpenetan, bileretan, eta txukuntzen lanetan, neurri berean bereganatzen dute arreta eta protagonismoa? Irakaslek antzeko denbora pasatzen duten eskazi mutilekin? Ezkidetzaren xedea da, espazio eta denboraren erabileran ere desberdinkeria detektatzea, kontziente egitea, aldaketetarako bideak irekitzea eta hauek martxan jartzea. Created using Powtoon.